2018an itxi nauen bizikletan konpetizioak, opero nintzen, eta hortik aurrera, nauen dukin esperantzarik konpetititako, eta bueno, animan naz, osatu jata dana, eta ondo ibiltzen nintzen, da horregaitik hasi nez barriro konpetitan. Nirekote gaixotasun arraro bat, dala txarkot meditut. Hau gaixotasune da muskularmente esteko desarrollo normal bat. Da nitekote hainketan, da eskuetan da apurtxu bet desarrollo. Operazion ostean egon nintzen urte bi, ospitalean, apurka joan zen, oso operazio luze izin zen, 14 ordu egon nintzen kirofanoan. Kostia eta asko, bueltatutia bizi modu normalean zako, eta gero bizikletan bebai, pilo kostiatan, apurke. Operazioak indozte, hainkak zuzen ipini. Lehen ukin duen okertute, eta ibilten nintzen puntietan edo. Indozte, pilo bat muskulo aldatu, lekuz, ipini ondo, azurrek eta bideratu ondo. Azkenean da, aurrera pausu handiez, azkenean zutik alna zibili, oinen askantetan erdi dipez, eta laketa oso handie, gogorra, baina oso handie. Lehenan oin martxoan ukin hauen Europako txapelketa, Europako kopako txapelketa bat, Cáceresen, eta hor gogotsu joan nintzen, eta nahiko ondo joan jatan, 3. postu bete lortu nauen, eta lehengo astean hasi nintzen Espainiako kopagaz. Egon direz bi lasterketa, Murtzian, eta nahiko ondo joan jata, lehengo gunean zapatuen eukin hauen apurtxo bat sensazio apurtxo bat txarrak, eta holanda guzti nauen bigarren, baina gero domekan domekan oso ondo joan nintzen, gogotsu urten nintzen, da hori, gerrean moteko, eta irabasi nauen. Ez nauen uki esperantza askorik. Bai gogotsu, beti zez gogotsu, eta entrenador pilo bat aurten entrenador igual gehien, baina esperantza beti deko ondo ibiltea, baina esain ondo, ez. Azkenean bai da desberdintasun nahiko handie, lehengo hainkakaz da ongo hainkakaz. Bitu, oin 15 egun barru, dekote 3. kopako lasterketa, Leonen, defendatu behar dute lidertza, dauz 4 lasterketa, 2 egin duz Murtzian, gero Leonen deko 15 egun barru, eta gero Uztaian erdian dekote Galizien azkena. Hori defendutu gogoateko datze irabazteko hori kopa, zelan hasi nez ondo, eta defendutu behar dute Leonen, eta gero Galizien, ez? Eta gero bai hilabete bat barru, nire objetibo gehien dekotena aurten, txerrorinetza egokituan, dala Espainiako txapelketa. Aurten da Galizien, ganera rekorrido oso gorra da, nire kualidea, pentsetan dut, ondo doala, da hori, hilabete bat gomenaz, internetan atopera, eta, egonik txapelketak ez tozku moten prioridade bat joateko selezioa. Hori gero selezionadorrak Espainiakoak, mundial batera joateko, berak selezionadu da dutxu. Ni guruko noke, baina hori, ez da nire esku. Nire esku dau, eitea karrera guztietan motea dana.